Pertsona migratzaileen nazioarteko eguna, aurre iritziak desegiteko eta oztopoak hausteko ulertzen dugu, eta baita pertsona migratuek ekonomia, gizarte eta kultura arloetan egiten dituzten ekarpenen inguruan sentsibilizatzeko ere. Ikasteko eta elkar aberasteko aukera da. Ezin dugu ahaztu, mugikortasuna giza izaeraren parte bat deia. Pertsona askok migrazioa esperimentatzen dugu. Bai lehen pertsonak, bai zenideen, lagunen edo bizilagunen historion bidez. Egungo realitatea da, eta horregatik sentitzen dugu bizikidetza formulak hartzeko, ezagutzeko eta bilatzeko erantzukizuna getxo udalerri kohesionatu eta oparo eraikitzeko. Getxo kulturarteko hiri anitz eta kohesionatu eraikitzen jarraitzeko aukera gisa bizi nahi dugu harrera. Herritaren eskubideak eta erantzukizunak pertsona guztientzat berdinak izan daitezen.